Ongi etorri guztioi, zer moduz zaudete? Galdera asko izaten ditugu gure gaurko saioan eta gaurko lehenengoa zeuei egin behar dizuegu. Gaur, entzun alduzue musikarik, eta musikarik akaso ez, baina entzun alduzue podcastik. Baina zuzen ere horiek izango dira gure gaurko saioan hizpide izango ditugunak. Musika eta podcastak. Horien kontsumoa aztertuko dugu eta horretarako Ikusikerrek aurtengo otsailean argitaratutako audio kontsumoa izeneko txostena hartuko dugu Bizkarrezur moduan Euskal Herriko Unibertsitateko eta Nafarroako Unibertsitate Publikoko milaka eta milaka ikasleren iritziak eta ohiturak jasotzen dituen ikerketa. Ikusikerreko kide Edorta Arana izan da bertan parte hartu dutenetako bat. Egia da, gaur egungo kulturan ikus-entzunezkoak sekulako indarra daukala. Baina batzutan ahaztu itzen dugu, audioak berak eta audioaren barruan sartu irratisa, musika eta podcastak, audioak orokorrean, pixua daukiela gaztien konsumuetan. Askotan jokatzen dauelako, bai informatzeko, bai entretenitzeko eta bai denbora pasarako, oso eduki, gustoko modura. Eta gainera, gaztien artean ikusten da desente, beste zerbait eitzen dabitzen bitxartean audioak okupatzen duen halako espazio hori. Eta gaurko gaian sakontzen hasteko, 100 asko edo gutxi, gazten 95 egunero entzuten du musika. Musikak ze presentzia dauko zure egunerokoan, entzuten dozu ez? Egunian zenbat? Egunero entzutet, denbora asko. Bueno, egia esan ohitura daukat bastante musika entzuteko, bai, batez bakarrik nazen momentutan tala, eta ikasteko eta ala gauza. Musika nire egunerokoan bai edo bai dagoen zerbait da. Goizetik iluntzeraino musika entzuten nago. Musikak ze presentzia dauko zure egunerokoan? Handia, azken batean asko entzutet egunerokoan. Goazen gaurko lehenengo datuekin. Gazteen ia 11%ak astean 2 edo 5 aldiz entzuten du musika. 172 pasatxok egunero eta ia 13%k egunean behin baino gehiagotan. Beste muturrean, hau da musikarik entzuten ez duten gazteen taldean 1,2 dago. Musika entzun bai, baina zenbat denboraz. 2 inguruk egunean 5 minutu baino gutxiago entzuten du. 26%k ordu laurden eta ordu bete artean. 130ak ordu bete eta 2 orduren artean. Ia 121ak 121 minutu eta 200 minuturen artean, eta hori baino gehiago. Hau da, 3 ordu eta 20 minutu baino gehiago, 11,5ak. Eta musika entzuteko gailuen artean mugikorra da nagusi. Gazteen 92%k mugikorra erabiltzen du musika entzuteko. 4%k ordenagailua, eta etxeko zein kotxeko irrati aparatua 1,4. Musika egiteko musikariak behar dira eta baita sektore oso bat ere. Eta zuzen ere Euskal Herrian musika jarduera sustatza eta hobetzea du helburu musika bulegoak. Bertako kideak izango ditugu gaurkoan bidelagun, hainbat daturen irakurketa egiteko eta hauxe esan digute gazteen musika entzuteko moduez eta maiztasunaz. Lehenengo ondorioa zein da guretzako, garrantzitsuena gazteak musika kontsumitu egiten dutela. 95%ak egunero entzuten dau musika, egia da mugikorran entzuten dauela, baina horrek ez gaitu batere harritu, eta garrantzitsuena da musika bere bizitzaren erdigunean dagoela. Biz eta azterlana unibertsitate ikasleen artean eginda dagoen, uste dugu neurri handi batean gizarte orokorrera aldugu zela datu hauek eroan, ez da? Joera digitala orokorra da, ez bakarrik gazteen artean, eta gainera kontutan izan behar dugu gaur egun unibertsitatean dauden gazteak etorkizuneko gizartea edo helduak izango direzela. Orduen, haien ohiturak ere helduen artean ikusten dugu, ez da? Etorkizuna zalantzarik gabe digitala da eta mugikorrean dago. Orain musika pertsonalizatu da, hau da, bakoitzak badaukagu gure zerrenda, erabakitzen dugun plataforma horretan, eta horren zuten dugun musika, eta hori ez da aldatu. Egia da, formatu fizikoa ere baloratu egiten dugula. Eta hori adibidez ikusten dugu Durangoko azokan, ez da? Biniloak, bildumak edo bereziak publikatzen direzenean, horrek oso bizi daude gizartean.
eta guretzat, gure sektorearentzat hori oso aberasgarria da. Baino zalantzarik gabe, kontsumo digitala geratuko da. Musikaren bila nora jotzen dugu? Ba, askok gehienek plataformetara. Nola kontsumitzen duzu musika? Mobilan. Mobilan eta plataforma digitalian. Bai, da. Bai. Normalean Spotifyetik, bino askotan ere ba, ez dut nik jartzen musika, sino que kanpotik entzuten duten musika eta hola. Mucho en la radio. Asko irratiz, baina etxean ere bai. Zintetan dagoeneko ez, baina bai telebistan. Cintas ya no, pero en la tele, pero sí. Mobiletik anaitzet. Eta ze, plataforma digitaletan? Eta... Bai, Spotifyen. Plataformetan badabe, musika entzutegatik ordaintzen duzu? Ez. Bai, Spotify plan familiar bat, 3 euro dila jatian, eta lagun batzuk imatea. No. Nik ez. Ez. Noiz erosi zinunzuk azken disko fizikoa? Boa, ez dakit, dela 3 urte dola. Nik uste dutela inoiz erosi bat egia zen. Bueno, yo no. Lo compran mis hijos y me aprovecho. Seme alabek erosten dute eta nik hori aprobetxatzen dut. Duela 4 egun. Ba, txikian itzanean, guen dela 5 urte dola. Ba, ikusikerren txostenaren arabera musika entzuteko plataformarik erabiliena nagusitasunez gainera Spotify da ia 80%. YouTube 14 erabiltzen du eta ia 4,5 beste plataforma bat. Gazten 1,7 ez du internetez entzuten musikarik. Spotify izatea plataforma edo, bai, erabiltzen den plataforma nagusiena hori errealitate global bat da. Baina bai esan behar dugu datu honek pizkate trampa daukala, ezta? Eta berriro hizkuntzara bueltatzen naz. Txostenean galdetzen da zein den plataforma nagusia, edo ze plataforma erabiltzen den nagusiki, baina ez du bereizten hizkuntzaren araberan. Orduen, Euskal Herrian artista asko eta asko daude, eta guztiak, eta askok, gehien bat pasadan urtetik ona, ez dauze Spotify plataforma honetan. Orduen, euskal musika entzuteko jendeak beste plataforma batzuk daukaz, eta horretara jo egiten dago. Orduen, Spotify egia da nagusia edo plataforma nagusia da musika komertzialentzako, baina euskal musikaren ekosistema askoz be zabalagoa da eta egon behar da beste plataforma askotan. Badaukagu sare sozialak, badaukagu beste plataforma batzuk eta bueno, badok ere hor dago eta bueno, beste hainbat eta hainbat. Plataformak alde batera utzi eta hitz egin dezagun orain, musika irrati bidez entzuteaz. Edo ez entzuteaz, izan ere gazten ia 40% ez du irratirik entzuten. 24 pasatxok los 40 entzuten du, eta 10,6 gaztea. Berehala hitz egingo dugu berriz ere irratikateen inguruan. Baina irratirik entzuten ez dutenen 100etan alde nabarmena topatuko dugu gizon eta emakumeen artean. Izan ere gizonen ia 45% da irratirik entzuten ez duena. Emakumeen kasuan aldiz, ia 136 da puntu hori, kopuru dezente txikiagoa. Eta musika irrati bidez entzutearen inguruan hauxe esan digu musika bulegoko Ruth Manzanok. Azterlanak esaten da, ia 11% gaztea irratia entzuten dabela, edo aukeratzen dabela musika entzuteko. Horrek esan nahi dau, gaztek gure dabiela euskarazko musika entzun, eta horregatik bilatzen dabe gaztea irrati hori, baino bai deigarria da 40%ak irratia inoiz ez entzutean. Eta orduen horrek zer esan nahi dau, irratiarekin bakarrik ezin dugula euskal musikaren zabalera edo oihua eman, ezta? Irratiaz gain beste plataformak behar ditugula bai ala bai. Ze jende gazteak ez dau irratia entzuten. Baina, bueno, pozgarria da bigarren emisora hori gaztea izatea. Eta musika entzutekotan, zein estilo dute gazteek nahiago? Zein da zure musika estilo gogokuena? De todo ez dakit. Ba, ia esan bastante variatua entzutu musika. Normalian rap, trap, reggaeton gutxixo, minore bai, eta holako estiloak entzuten jut.
Zure inguruan be horrelako zoze pasatzen da? Bai, normalian, bai. Bueno, lagunak denetik entzuten justen gauzak, txut, asko euskal musika gehiago, baina, bueno. A ver, yo música escucho... Denetariko musika entzuten dut, baina asko gustatzen zait heavy metala eta lehengo tekno musika, nire garaikoa. Ba, de todo pixkat, pop, reggaetoia, de todo. Zure inguruan be berdina pasetan da, musika estiloen inguruan? Bai, gehien bat antzekoak hau. Entzuten duzu musikan hizkuntzari ematen dutzazu garrantziarik? Bueno, pixka bat denetik, euskeraz, inglesez, erderaz. Egia esan ez gehiago fijatzena musikan, como tal. No, ¿qué va? Yo escucho Ez, entzuten dudan gehiena ingelesez da, eta nik ez dakit ingelesik. Osea, de todo entzutet. Ba ikusikerren galdeketaren arabera, pop rocka da nagusi. Inkestatuen 26,4%, horixe da estilo gustukoena. Nagusi bai, baina pop estiloak ere jarraitzaile asko ditu. Ia 26%aren estilo gogokoena delako. Reggaetoiaren alde egiten du aldiz, 17,6%. Generoaren arabera baina badira aldeak gustuei dagokienez. Pop rocka emakumeen ia 29%aren estilo gustukoena da. Gizonezkoen kasuan baino 6 puntu gehiago. Reggaetoiaren, raparen eta musika elektronikoaren kasuan aldiz, gizonezkoek gustukoago dituzte estilo horiek emakumeek baino. Eta seguruenik askoren aurreiritziak hautsiz, 100% gehiago dirak musika estilo gustukoena heavy metala duten emakumeak gizonak baino. Musikari eskainitako saioaren tarte hau bukatzeko berriz ere, musika bulegoko lagunengana joko dugu. Izan ere argi dago musika kontsumitzeko ohiturak aldatu egin direla, baina sektorea bera, ari alda egokitzen aldaketa horietara. Kontsumo digitalak musikaren industria erabat aldatu egin dau. Alde batetik ona izen da, errezagoa dalako mundu guztira iristea, eta gainera zaleekin beste motatako harremanak izatea, hori erraztu egin dau. Beste alde batetik musikarien prekarietatea edo nabarmendu egin dau, pizkat gehiago badakigu zerbait izateko, plataforma batean eukin behar duzu zala milioika reproduzio, dirua jasotzeko, eta horrek prekarietatea dakar. Gutxi ordaintzen dabielako plataforma digitalak. Orduen, honi lotu egiten badotzegu disko fizikoen salmentak oso puntualak izaten direla, ekuazioa daukaguna da diskoen salmenta gehi plataforma digitaletik jasotzen dugun diru hori ez dela nahikoa askotan musikatik bizi ahal izateko, ez da? Beste alde batetik horrek zer suposatzen dau, zuzenekoak beharrezkoak, gero eta beharrezkoak dira, ez da? Eta hemen sortzen da paradoja bat, zelan ekarri aldauen musika edo kontsumo digitalak zuzenekoak. Horrek egin dau bultzadura zuzenekoetan. Hau da, erabiltzaileak edo gazteek, ez bakarrik gazteek, lehen esan dugu, gizarte osoak daukala aukera edozein lekutan musika entzuteko, gainera musika oso pertsonalizatua, baino beste alde batetik, beste esperientzia bat bilatzen dau, eta bilatzen dau zuzeneko esperientzia hori. Ez da, musika entzun aldozu, edozein lekutan, baina zuzenekoa, orain ez dire kontzertuak soilik, orain esperientzia bat dira, eta horrek erakar dau, beharrezkoak izatea gero eta gehiago. Musikaren sektoreak, bai musikariak eta bai musikan diharduen enpresa guztiak eta balio kategoria guztia, badauka berezitasun bat, eta da beti moldatzeko oso azkarra dela. Orduen, sektore hau, aipatu dugun bezala, egunetik egunera aldatu egiten da. Baina hori lotuta, sektoreak daukan kapazitate horri, nik uste dut artista guztiak ari direzela. Azkenean, beraiek ere kontsumo aldetik horrela kontsumitzen dabe, eta aldatu egin dabe. Duela ezain beste urte podcast bat zer den galdetu izan baligute, seguru askok ez genukela jakingo oso ondo zer erantzun.
Gaur egun baina asko eta askotarikoak ditugu eta baita euskaraz ere. Beategeren 2022-2023 urtekariaren arabera, ordu hartan, garai hartan, euskarazko 190 podcast zeuden. Seguru gaur egun askoz ere gehiago direla. Irratia, ala podcasta daukozu nahiago? Podcasta. Nik aukeratzeak aterako ikusi. Oso ondo, zergatirik badauko erabaki honek? Bai, irratian azkenean zinen nik hainbeste aukera, eta igual podcastean jartze nik naten gai baten inguruko zozeta. Hori ez. Podcasta nahiago normal. Azkenean gure gaztiei asko zerrexago iristegu eta hola normalean podcastan irratia ez du hainbesteko itura entzuteko iaso. Yo prefiero la radio. Irratia nahiago dut, ohituta nago. Bestea ez dakit nola doan, nahiago dut irratia. Podcasta. Zergatik? Azken batian aldezu aukera hau da... aldezu aukera hau zena ezun entzun. Eta podcasten kasuan gazteek nolabait ere bidea zabaldu dutela dio Ikusikerreko Edorta Aranak. Askotan errepikatzen dugu gaztiek daukien orokorrian IKTen inguruko kontsumuak gero diela oso estrapolagarriak bestelako adin, tarte eta inguruetarako. Gaztiak eitzen dauelako, dielako teknologia barrixetarako, dielako sartzeko lelenak eta errezak eta traba barik eta sartzen diela, eta gero izaten dielako neurri handi batian aholku emule. Eta horren, gizartean hasten die podcastak entzuten, gaztiek entzuten dauelako. Eta podcastak gero edatu itzen dielako, itzen diela gizartera gaztien eskutik. Horren dira, sartzen lelenetarikuak eta gero gizartera edatzen oso errezak. Horren, sortzen dauelako eredu batzuk. Eta podcastak izan dira, irrati tradizionalaren oxigenazio elementu bat, oxigenazio bide bat. Bagoazen berriz ere gazteen ohituretara. Gazteen artean gehiago dira podcastak entzuten dituztenak entzuten ez dituztenak, baino 29%ik ez du inoiz ere entzuten, 29%ik hilean behin, 17%ik astean behin, 11%ak astean 2 eta 5 aldiz artean, eta ia 3%k egunero. Podcast motari dagokionez, 41,5%ak elkarrezketen podcastak entzuten ditu. Ia 14%k albiste eta politika ardatz dituztenak. 9%ik kirolari buruzkoak eta ia 8%ik influencerrek egindakoak. Dena den, hemen ere aldea dago emakume eta gizonen artean. Izan ere emakumeek gehiago entzuten dituzte elkarrezketen podcastak, baita humorean eta komedian oinarritutakoak eta influencerrek eginikoak ere. Gizonek bestalde, emakumeek baino nahiago dituzte albiste eta politikari buruzkoak eta kirolari buruz direnak. Entzun bai, zertarako? Erdiak entretenitzeko, ia 28%ik gauza berriak ikasteko, eta 10%ak aldi berean beste gauza batzuk egiteko. Gaur egun podcasten aukera zabala dugu, baita esan dugun moduan euskarazkoak ere. Horietako hainbat, Debagoienan edo Debagoiendarrek sortutakoak dira. Goienak adibidez, podcast Geladu eta Izarra Ruiz de Austrik erakutsiko digu berehala, bertan nolako podcastak sortzen dituzten. Goienak pasadan urtean podcast gela zabaldu zauen eta ordutik 20 podcast saio baino gehiago grabaudie espazio honetan. Ondion be komunitatean ahotsak entzuteko zabalik dau herritarrengana. Oinguan 2 podcast saiotako protagonistekin egon gare euren saioan inguruan gehiago jakitzeko eta baita podcast formatuan inguruan. Hasteko zerk animatuta gerturatu zineten Goienara podcasta grabatzera? Jaso ginen Goienati gonbidapen bat, uste Larraitz eran zala harremanetan jarri izan, Komento Euskuma proiektu bat martxan jarri zebela, podcast gela, eta zebiztela balkarte desberdinei aukera ematen, eta ni horre hasen nintzen jabamadu. Zelako aukera ona, eta pixkata zen nintzen hola pentsatzen, eta ikusenan kriston aukera politxesan alzala, bai. Aitzi horrek deitu izan telefonoz, proposamenakin, hasi bezala komunitate bat Goienan, eta egia esan ja urteak dira kolaborazioak egiten ditu dela, garai baten Goiteben, eta gero blogakin aspalditik baita ere, eta gero puntuan. Eta egia esan, erronka modukoa izaten nahi da, ze ez dakat bestelan esperientzia irratien edo ez ebes, eta
Iruditu jatan, pues, aportatzeko pues, beti norberak badakala, eta gutxi gora bera badakizu zer espero dan zugandik, eta gaiak zeintzuk izango zirean, eta bueno, hor ondo murgiltzen naiz. Eta erabaki neban izatea musikala. Idea beti zaban, ez? Gauzak, telebistak, eta, bueno, gero pentsa indu, igual, holako zer, proiektua bat, ondo etorriko da, eta hola zartu hau. Bai, nik uste dute hasierako ideia izan zela, beste ahotsak jarri jaun izena programa honi, ez? Eta helburu nagusia hori zala, ez? Euskal Herrian gurekin bizi dien, baina gutxi ezagutzen ditugun pertsonei, ez? Beste perfil bat daukena, ero baskontzat besteak diren hoiei, ez? Bertara ekarri, ez? Eta gai desberdinak jartzea mai gainean, ez? Gizarteantzat arrotzak dienak, erosagunak dian gaixak, egunerokora ekarri, eta hori izan ideia, eta nik uste dut hortan nahiko fidel mantendu gazela, ez? 12-13 saio grabatu ditugu, eta hori formatua mantendu dugu, eta gustora gare horretan. Egisa da, kasetaritza arrunta, igual askotan ez dela ausartzen hainbat galdera itxera, ero askotan ausartzen dena bankia sartzen da galdera itxeko modu horretan, orduan datorren pertsona lasai dator, aurrez saiatzen gabe erekin adosten nondin ere ben elkarrizketa eraman, eta aukera bada, hainbat gauza aldarrikatzeko baitxa. Profesioz medikoa naiz, Arrasteko ospitalean nago, eta orain dela 12-14 urtetik nabil zainketa aringarrietan, zainketa paliatiboetan. Orduan, horti datorkit, normalian egiten dodana da abesti labur bat hartzia, eta oso modu minimalistan aurkeztu, batzutan zerbait esaten dut erdixan, eta gero amaiera bat, baina alik eta hitz gutxienekin, ez? Eta tarteka egiten ditu elkarrizketak baita ere, dira lankideekin egindako elkarrizketak, eta beti musikakin lotuta, gomidatuak ekartzen ditu bere bizitzarekin lotuta egoten dira, eta inguruko eriotzekin lotutako pieza batzuk, eta horrela deitzen ditugu, hil eta biziko abestiak. Ez hil ala bizikoak, ez eta hil eta bizikoak, ze eriotza bizitzarekin dago lotuta eta alderantza. Podcast, audio podcast, ez dakit, gu bezatzen galtzen horretan, ez dakit ze formatu dan egokixena, baina, bai konturatu herri mailan batez bez, igual telebistan bitartez be publikatzen danez, jende askori igual, sare sozialen bitartez ero YouTube, beste bideo hortatik saia bukiko zebana jarraitzeko, telebistan bitartez eta biela, guk esperoz ginoan publiko horretara heltzen be bai, ez? Askotan zukaleti zoiaz eta zuten dutzu, ez? Bai. Eta hori, beti, dago bizkatia, ikasten gehiago, hola, guzak. Eta inkluso ikastetxietan komentatzen duzku irakaslie, egonga gauzokun saio bat arte saioa, baina egonda fonduan egonga entzuten gonbidatunen elkarrizketa eta tal, orduan bizte hezkuntza arloan material gisa erabiltzen ari dira, orduan posgarria da bai. Bai, oso argi naukan gainera. Bai, ze azkenian oso gizarte bizualean bizi gara. Gehiagizkoa nire ustez, eta batzutan nik uste dut audioan protagonismo ipintzia, nire kasuan abestian, batzutan ez dut ez da eteten ere, eta da abestia bere serian, eta bakarrik entzunezko zati hori, aldarrikatzia edo benetan, fokoa ipintzia. Eta ere, irratia telebistaren gainetik edo bideoen gainetik, azkenean ze sugerentia dan, eta igual ezagutzen ez zaitun pertsona batek, beti pentsatu dezake, zarela ez dakit zelakoa, eta gero igual ikusten zaitu argazki baten, imaginatzen eman ez dakit zelan. Eta hori polita da, hori niretzako oso polita. Eta Goienak podcasta grabatzeko aukeria emungo ez balutzu, imaginatzen duzu zeure burua olako proiektu baten murgilduta? Ez dut uste. Izan da benetan
asko eskertzeko moduko gauza bat, baina benetan, eta gainera publikoki esan dut, eta Aitziberreri eta Peruri, argi eta garbi, ez dakit bestela beste bide batetik, edo gaztelerazko proposamenak normalian ez ditut kontuan hartzen. Gazteleraz dana dago. Nik uste dut ja oso potoloa dagona ez dugula potolotu behar, baizik eta, hasten baldin mazara, guazen kolaboratzea. Guretzat oso zai esango zango elkartu oso txikitxo baga eta baliabide urriz, ez dugu baliabideak hau aurrera eramateko. Bai jarraitzen dugu, estatu mailan itzen dian beste podcast batzuk ez, Noai Negros en el Tibet, sarietan darenak ez, pertsona arrazelizatuak aurrera eramaten deben podcast batzun berri bazeukun, eta inkluso jarraitzen ditugu, baina nik inoiz etorri burura, eta azken izosten nian hori bai segitxuan, zanen bai, noski baietz egingo dugu, eta bai, orgoiaz, pixkanaka, bai askotan igual zaitzen da, bai baldintza bazan hori euskaraz ari dian gonbidatuak lortzia, ez? Eta, poliki goiaz, segitxuan goiaz itzaldi batera, ero goiaz nun baitera, ikusten dugu pertsona arrasaletu bat euskaraz da bilena, eta segitxuan hor saiatzen gatxik, kaptatzen, eta egisa da normalian, jendean bai etzaten duzkula, ez? Bai. Jendea animatzen dela, orduan eskertu eta etorri dian gonbidatu guztiei, eskerrak ematia aprobetxatzen dugu. Egisa da nik batez bakizu zela bizo gazen hemen korrika, mila zutoto sartuta, baina ikuste ditut askotan, sare sozialetan eta zuek baitzen duzuen bideo labur horrek ez, eta horreken interesa sortuta gero igual entzun ditute elkarrizketa osuak. Eta baina gisa da, denboria lehen Bilbon itxen eman lan, eta junetorri horretan denbora gixo nukan, oin elgetan nago lanian, eta ez dukatain beste denbora kotxian ez, entzuteko. Baina gustoko daukat, egisa zen edo gurtzen jat formatua. Pues igual gehiago jotzen dut musikara bertara, ez? Musika berara eta musika entzuten dut egun osoan zaret ospitalian. Batzutan ez, laguntzen nau pixka bat, ez? Oreka hori mantentzeko, eta beti dago sekuentzia berdina. Hasten naiz musika klasikokin, eta amaitzen naiz bestelako gitarrekin eta bestelako gaur egungo talde garaikideekin, ez? Eta hori pixka bat goiz baten evoluzioa, ez? Eta hori beti presente dago. Eta gero podcastak tarteka baina ez igual bereziki. Esate bateko badagoz podcastak esaten dugunean meditazioak egiteko eta badagoz olakuak eta mindfulness eta badagoz olakuak oso interesgarriak eta euskaraz baita ere. Eta orduan horiek tarteka autobusian eta ipintzen ditut. Honarte gure gaurko saioa podcastei eta musikari eskainitakoa. Laster espero baino lehenago itzuliko gara gu berriz ere, bien bitartean, ondo segi.